Kaixo egunon ikasleo, gaur ikusiko dugu maiztasuna eta probabilitatea. Eta horretarako erabiliko dugu adibide bat. Adibidez, imaginatu txanpon bat 100 aldiz botatzen dugula eta 52 aldiz aurpegia atera zaigula. Bai? Eta kasu honetan definituko dugu lagin espazioa. Hau da, txanpona botatzean atera daitezken emaitz posibleak, izan daiteke aurpegia edo gurutzea. Gogoratu hau dela esperimentu ausazko de esperimentua, emaitz bakarra ez delako, izan daiteke aurpegia edo gurutzea kasu honetan. Eta definitzen ditugu bi gertaerak. Alde batetik A gertaera izango dela aurpegia ateratzea, bai? Eta B gertaera gurutzea ateratzea. Bai? Gogoratu, gertaerak dira lagin espazioaren azpimultzoak. Bai? Bi elementu hauek daude honen barruan. Bai? Beraz, hau izan da, definituko dugu maiztasun erlatiboa. Hau da, A gertaeraren maiztasun erlatiboa. F minuskula hau. Bai? Agertaera da, gogoratu, aurpegia ateratzea. Da, aurpegia ateratzearen maiztasun erlatiboa. Nola kalkulatzen da? Hori da, agertaera gertatu den aldi kopurua, zati esperimentu hori egin den aldi kopurua. Bai? Hau da, zenbat aldiz gertatu da agertaera? Hau da, 100 aldiz botata, zenbat aldiz atera da aurpegia? 52. Zenbat aldiz egin da esperimentua? Hau da, 100 aldiz. 100 aldiz bota dugulako txanpona. Beraz, behian zati 100. Bai? Orduan, 52 zati 100 da 0,52. Bai? Kasu honetan daukagu adibidez, B gertaeraren maiztasun erlatiboa. Ikusten dugunez, B gertaera da gurutzea ateratzea da. Gurutzea ateratzearen maiztasun erlatiboa, kasu horretan izango dira B gertatu den aldi kopurua, zati esperimentua egin den aldi kopurua, bai? Zenbat aldiz atera da gurutzea, 100 aldiz bota eta txanpon hori, 52 baldin badira aurpegia, argi dago beste 58ak 100 arte iristeko, bai? Beste 58ak atera zaigu gurutzea. Orduan, da 58 zati esperimentua egin den aldi kopuru. Hau da, 100 aldiz bota dugulako txanpona, zati 100. 58 zati 1 da 0,58. Bai? Hori izango lirateke maiztasun erlatiboak, bai, A gertaerarena eta B gertaerarena, bai? Eta hau jakinda, ikusiko dugu zer da zenbaki handien legea. Zenbaki handien legeak zer esaten digu? Esperimentua zenbat eta aldi gehiagotan egin, bai? Maiztasun erlatiboa geroz eta hurbilago egongo da gertaeraren probabilitatetik. Bai? Adibidez. Aurreko adibidekin jarraituko dugu. Esan dugu, 100 jaurtiketekin atera zaizkigu 52 aldiz aurpegia. Hau da, aurpegia ateratzearen maiztasun erlatiboa da 0,52. 1000 aldiz botatzen badegu txanpona, aterako zaigu, adibidez, 489. Bueno, hau ez da zehatza, baina, atera daiteke hau. Orduan, maiztasun erlatiboa da 0,489, bai? Botatzen dugu 10 aldiz, adibidez, aterako zaigu bataz beste, aurpegia 6 aldiz. Hau da, maiztasun erlatiboa da 0,6. Ikusten dezuten ez hemen, 0,6, 0,52, 0,48, ikusten dezute nola zenbaki hori ari gara hurbiltzen zenbaki batera, bai? Ikusten dezute, ez? Adibidez, 10.000 aldiz botatzen badugu txanpona,
aurpegi kopurua, bataz beste aterako zaigu, 5.009 aldiz aurpegia. Orduan, gertaeraren maiztasun erlatiboa, zenbatetan handiagoa izan ikusten dezute, hurbiltzen da 0,50-era. Bai, gogoratu zenbakia bateratzen dela egitena. Hau, zati hau, hau, zati hau, hau, zati hau, edo hau, zati hau. Bai, ikusten zute zenbat handiagoa, orduan, hurbiltzen da gehiago gertaeraren probabilitatera. Bai, ikusten dezute, hemen egiten badugu grafikoa, bai, jaurtiketa kopurua izardatzean eta maiztasun erlatiboa ardatzean, hemen ikusten zute, amaia jaurtiketekin esan dugu 0,6. Ba, hemen 0,6. Ehun jaurtiketekin 0,42. Ehun jaurtiketekin 0,42. Milarekin, 0,48. Bai? Bueno, hemen ez dago ondo grafikoa, porque hemen izango dutzeke puntua, hemen pizka gehiago. Orduan ikusten dezute, hurbiltzen garela kurba, leuntzen dela, eta hurbiltzen da 0,50-era. Hau da, gertaera hau da, aurpegia ateratzeko probabilitatera, bai? Hau da, baldin badaukagu lagin espazioan aurpegia edo gurutzea ateratzea, argi dago, gertaera horren probabilitate izango da 1/2, erdia batentzat eta erdia bestearentzat, bai? Orduan, zenbaki handien legeak hori esaten du zenbat eta esperimentua gehiagotan egin, maiztasun erlatiboa, gertaerarena, hurbilduko da gertaeraren probabilitatera. Bai? Kasu horretan aurpegia ateratzearen probabilitatera. Bai? Bueno, hau da, maiztasuna eta probabilitateari buruz jakin behar dezutena.